Tarte batez, gertaera ari buruzko gogoetak egin nituen. Miresturik, Parnasoko biztanleek bide zituzten ahalmenekin. Baina nire alboan segitzen zuen kaierak, eta zor nuen egin beharra gogorazten zidan. Hori gogoan, luma hartu eta hirugarren eta laugarren arauek ziotena zehazteari ekin nion. Nonbait eta noizbait delakoekin nola jokatu, hori esenplu batek adieraz lezake ongienik. Eman dezagun plagiatu behar dena Arabian edo Erdiaroan gertatzen den istorio bat dela, eta bertako pertsonaia nagusia gamelu baten gora beragatik eztabaidatzen dutenak, Ifal Barsid eta Ali Rajoy direla. Bada, plagiatzaileak historia bere osatu zanean hartu beharko luke, baina kasu bat aipatzearen gaur egungo Inglaterrean kokatuz. Hartara, esate baterako, Anthony Normore eta Phyllis Stevens bihurtuko lirateke pertsonaia nagusi, eta auto bat izango litzateke beraien arteko eztabaidaren arrazoia. Aldaketa horiek, jakina, beste mila ekarriko lituzkete, eta inork gutxi ezagutzeko moduan utziko lukete historia. Nire etorriaren bideak aurkitukoak nituelarik, jada ez nintzen ohetik jaikitzeko ikara, eta sukaldera jaitzen nintzen kafe bat prestatzera. Ordurako, jende asko zebilen bideetan, eta etxeraino iristen zitzaizkidan haien arteko agur eta diosak. Sakurrek, berriz, zaunka egiten zuten, agian bidezale haien kausaz. Eguzkiak usatu egiten zituen zeruko laino bakanak. Luze gabe, ateko aldabak kasetaren ailegara adierazi ziren. Bai, bizitzaren gurpilak etengabe egiten zuen aurrera, eta ni, aspaldiko parte, zoriontsu sentitu nintzen. Ordu batzuk geroago, bigarren kafe aurrean nuela, hiru piko jan nituen segidan, eta metodoaren azken arauak traskibatzera jarri nintzen.